Badakizu VPN bat zer den? Edo badakizu phishing-a edo Ctrl-C bat egitea zer diren? Egunero entzuten ditugun hitzak dira, baina badakizu benetan zer esan nahi duten eta nola aplikatu behar diren. Teknologia izugarria izan daiteke eta batzuetan zaila da erritmoa jarraitzea. Beti dago zerbait berria ikasteko. Horregatik, Kazetagunean teknologiari buruzko doako 100-dik gora ikastaro dituzu zure zain. Aurrez aurrekoak edo urrunekoak. Sartu kazetagunea.eus webgunean edo deitu 945-062555 telefonora eta jaso informazioa. Kazetagunearekin egin klik eta aldatu txipa. Inor ez dakienik Miluzeko 3. denboraldia biatu dela! Eta egunon? konturatu ez bazara, gaur duzu azken eguna, konturatzeko. Hemendik aurrera ja, gurpil hori hartu beharra dagota. Basi gara, gogotsu gatoz, eta nortzuk behar ditugun eurak, eskarezer eurek barik, datozela gure lehiakideak! Alex eta Jon, Maialen eta Iratia izkorre eta beñat! Alex eta Jon, aurreko denboraldiko azkenak izan ziren, eta hementxe veteranuen leku hartuta dagoeneko 4. saioa guretzat, estrainatu genuen, denboraldi aurreko zuekin bebai, eta finala bebai, Alex. Bai, diru pixkat jaso dut, eta bueno. Ondo, Jon, 525 euro? Bai. Zuen merkagailuan? Hasi gara ja planak egiten. Bai, zeia, afaritxoaren kontua atzera geratu da, edo? 500 eurorekin, bidai labur bat asteburukue badau. A ber, zeitxe den. Ez dakigu oraindik. Bueno, AF-estan hundien, bai, igual. Horren arabera. Bale, hori bebai. Bueno, ikasleak, Alex, zer ikasten? Guain ingenietza mekanikoa, Donostin. Osondo, eta Jonek? Medikuntza Bilbon. Medikuntza ikasten du Bilbon. Gero zer nahi zenuke, Ama urte barruia, legia, bai? Ez dauketa soarki, baina familia, igual. Bai. Zainu familia beti, Bai, familia medikuak behar duz. Oski, beharko zitugu. Honena, txalo beroa familia medikuak. Familia medikuak behar duz. Ondo. Nik jarraitzen dut orainik ere, 8 balkoiratera eta txaloga. Ba, miresti bai. Alex Jon, ongi etorri. Eskerrik asko. Biologoak behar ditugu. Txalo beroa biologoi ere, ez demotre. Nik txalogotzen dut orduro, biologoen alde, esnatu egiten naiz. Maialen, Irati, ondo? Ondo. Bueno, erdian gozo, aurrekoan finalera iristerik ez zenuen lortu, baina bigarren saioa Miluzen. Pozik? Oso pozik. Bilbon elkartopatu zenutela eta bar, bizi elkarrekin bizitarete? Bai. Pixukideak zarete? Pixukideak. Maialen eta Irati, norekin batera, edo zue bio bakarrik? Ez, bosotea. Bost zarete? Bai. Ni konpartitzen gela nere bikotekin. Hemen egon zala, Lander. Lander, izan da? Goaz, a ber, behaio baino gehiago jendeun, ez dakit zaila da. Zenbat saio egin zituzen? 8. 8, Alegia, bizarete, zue biok, beste bi lagun, eta gainera zure mutilaguna ere, bai. Ez da giro faltarik izango, etxe hortan? Dana biologok, hasi. Denak? Bai, danak. Denetan, Txuguna gango da frigorifikoa dena ontxoza, Jode. Horkutzi du gazta hemen, zikerketa bat egiten ari naiz, eta dena dago justifikatua. Olako zerbait. Gerlaxateko ariketak ere, bai, ez da, Maialen? Bai. Nola da hori? Jo gaiten deu. Baina, egon omen dira presioa handiak, amaren bat, edo irakurri du nik hemen. Bai, nire amak. Zure ama da oso jogazalea. Gurten zaio nik joga ikia. Kirolaitxo. Bai, kirolaitxo. Kezkatzen da, alaba egin joga, Bai, Iratiri gurten zaio. Eta Iratirekin batera dena joga egiten. Bueno, gaur lasai, atu anazat hori guztia, animota zorte hon. Kerrik asko. Aitor eta beñat, etorri berri, ze moduz? Ongi. Ondo, Aitor. Hauek, zer dinen ezakigu, baina txalo hoi ere. Zer hori izan, beretan? Oski? Ba, Aitor, zer ikasita, zer egiten duzu orain? Bueno, mekaniko ikasi nun. Bai? Baina makinista naiz. Makinista. Eta orain, enpresa baten bestak beste, beñat be bai, zeurekin lanien. Bai, beraik, bueno, Ordu sartzen egiten. iten dio bai. Lehengusuak zarete? Hori da. Bai. Baina ez dago argi, lankidetza hori legala da, baina kontratua sinatu duzu. Hori ikapu salastuko dugu. Bale, ados. Alegia, ez da legala, zalateria da. Irundik, zatozti, Aitor? Irundik, bai. Eta nola animatu zarete Miluze etortzen? Unen itxian, bazkaltzen eginela. Ez dago la potrorik eta hemen gaude bilek. Nahikoa da hori, makinista batik esan, ez dago potrorik. Eta hemen izango duzu. Bueno, baina ze intentziorekin? Bueno, pues, lehenengo saion juteko intentzio horrekin, bueno, ez juteko intentzio horrekin,
Ondo? Lehenbiziko helburua da aurrera egitea. Hoi da. Aurre egin, dirutxu eskuratu, futbolien zabiltz behinat. Bai, noizean behin. Lanera ere joaten atarteka futbolera. Futbolean iten dio. Orduta dizinkorik. Eta bidairen bat egiteko? Ikasi ditut, Kairo, ikasi ere. Ikasi zer? Bai, ingenieritza Sevilla, Donostin. Gauze asko. Tipo hau. Ondo. Ze agenda. Bidaia egiteko gogoz, dirutxu eta eskuratuta? Bidaia gutxi. Ni horiekin pare abertze jaie dien, eta... Ondo, eta nahikoa dukagu. Ondo, Aitor Beñat, sorte honon, ongietorri. Bidaiak egiteko bai, parrandarako zer esanik ez. Erne, Jaun Andreok, gaur, migiluzeko zakuan jokoan, 10.600 eta 50 euro. Iepa! Bai. Ondo. Hauek berriz, ilaski etorri dira jateko ari eta erreparatuta. Andoaingo jendea galdetu diet, andoainen horrela jateko ohikoa edo, Tolosan bagarrunak edo, andoainen zer da? Kebapa. Aita Larramendik azalako lagunak. Kebapa, bertako jaki tipikoa edo. Aitor Beñat, iritsi berrien leguan zuek, 3. bikotea zuena, privilegio bat ere badakar horrek. Lehenbiziko erronda honetan aukeratu zertan egingo dugun jolas, aukerak 3, tribuaren berbak ikusi-makusi, edo potokumeak, zertan, zuek? Ikusi-makusin, Ikusi-makusin, oso ondo. Alex eta Ioni, ze esleitu? Tribuaren berbak. Tribuaren berbak zuentzat. Eta berriro, bertso kantari, Maialen eta Irati izango ditugu, oso ondo. Maia behar bezala jarrita beraz. Tribuaren berbekin Alex eta Ion. Erne, Euskal Herriko lesbianei eskenitako taula izango baita. Oso ondo. Lesbianek darabilten hiztegitik. Halako berba batzuk hartu eta alaxi osatu dugu Ba, beharko nituzke batzuk. Begira. Hasi mesedez. Ikasi, denok ere, bada ezpada noski, badakizue, berba bakoitzeko 10 puntu, taula guztia osatuko genu, 100 zuentzat. Eta hortxe, gaurko berbak, ikusi ondo? Eta, az gaitezen, denbora! 2 lesbianek sexu harremanak izan. Neskatan egin. 2 lesbianek sexu harremanak izan, Jon? Sagua klikatu. Lex, 2 lesbianek sexu harremanak izan. Soropila. 2 lesbianek sexu harremanak izan. Opila egin. Bai. Masturbatu, Jon. Sagua klikatu. Bikain. Esperientzia lesbikoa probatu nahi duen neska heterosexuala. Andramina. 2 lesbianek sexu harremanak izan. Opila egin. Masturbatu. Sagua klikatu. Esperientzia lesbikoa probatu nahi duen neska heterosexuala. Lesbizitaria. Bikain. Emakumeen ganako sexu irrika. Emaztoia. Opa, Jon, 2 lesbianek sexu harremanak izan. Opila egin. Masturbatu. Sagua klikatu. Esperientzia lesbikoa probatu nahi duen neska heterosexuala. Lesbizitaria. Emakumeen ganako sexu irrika. Motxin beroa. 2 lesbianek sexu harremanak izan. Opila egin. Bai, bat. Grin hori. Andramina. Andramina. Bueno, oso ondo, ez zute mondato bat. Zer? Udatik ona, bisexualara naizela. 10 puntu Otzalo, no? zuen markagailura! Bai? Eta batean miluzen izen emateak ora egin du. Alde bateko besteko. Bai. Ondo, lesbizitari ez, egin. Maialen, Irati, bertso bat? Bai, ezta? Fotokumeak. Bota orain nahi duzu, Gero. Hemen ditugu, zuentzat. Berbak, hitzak eta oinak, bakoitzak berak erabili behar. Bas gaitezen. Bertso polit bat kantatuko dut. Miluzetik. Jolastera. Umore ona eraman. Nahian. Gure ikusleen. Etxera. Sofatik froga guztiak. Erraz. Egiten ari. Bazera. Lagun bat hartu zazu. Besotik. Ta etorri. Jolastera. Txalo, ba? Foto. Fotoak egin daitezke. Bisexuala zarela zetik, pototara pasara. Hau da, hau. Maialen, Irati, zue konforme eginakoarekin? Oso. Bai. Bueno, ikustagun. Hortxe biakatx, baina beste 6 ondo kokatuta. 60 puntu zuentzat. Ondo.
Aitor eta Beñat, hirugarren proba ikusi makusi. Bista zorrotza, antza? Zakit ba. Hori aukeratu duzuen erako. Piot, 8 elementu panelean, erne, panelak buelta emango du, erreparatu ondo elementu hori guztiak nola ze ordenetan dauden, pero panela atzera bueltatuko baita, eta zuen lana izango da, horixe. Elementu guztiak ordenatzea, eta makinistak, aipatu ditugu, makina batzu baditugu hemen. Erne, kokatu beharreko elementuak, autoa, traktorea, itsasontzia, motorra, kamioia, trena, autobusa, eta bizikleta. Hau esan da, denbora, bizikleta, 2. trena, 6. traktorea, 2. Beñaten txanda, motorra, 3. autoa, 1. autobusa, 4. kamioia, Beñat, 5. itsasontzia, 3. bizikleta, 6. Aitor. trena, 7. traktorea, Beñat. 2. motorra, 4. autoa, 1. autobusa, 7. kamioia, 5. itsasontzia, 3. bizikleta, 6. trena, Corre. trena, trena, 6. txestiren da! Baukitu egin dugu, Aitor Beñat oso ariketa hona eginda. Puntu barik geratu gara! Lastima! Animo! Ea imintzio batzuekin animatzen garen. Alex eta Ion prest, hartu leku alde batean, Maialen eta Irati bestean. Elkarlanean bi bikoteak lehenbiziko erronda honetan. Hortxe hiru kontzeptuak, pentsatu, eta hasi demora. Apa, Alex. Animali bat, rinocerontea, Oso, ondo. txikie, Bai, txupitoa. Txarra, tequila, jager, Ezkabitzando, Ah, Bai, jan. Pikantea, gindilla. Bai. bai. Azku. Ibero ina gindila ondo. Bai. Hirugarrena. Jan, bai, zer die, leguzuk. Bai. familia lehenguzu jaten. Famili bazkari bat. Lotu. Leguzun bazkarie. Hori bai. Oso ondo! Oso ondo! Bueno, alergion txikiteko laguna lehenguzuk emoten da bie. Baita, baina Aitor eta Beñat dala irata, aprobetxatu egin dute. Ia eskutatu egin dira, Bai, Narrak esan dute. Ez pistak guera ematen. bili, ez guera bili. Danak, ederto, 60 puntu. Ondo. Maialen da Iratiren etxean ere, pixuko bazkaria lehenguzu bazkaria itzuta du. Jende asko denak nasita. Initzio batzuk, etxeko eskainiak. Ega ba, Aitor Beñat bestaldean. Bigarren errondaren bila. Hortxe kontzeptuak. Denbora. Kotxean. Giratu. Kamioia, autobusa. Bai, zer da? Autobus gidaria. Kamion gidaria. Hori bai. Telefono zaitu. Mobila. Operadorea. Ez. Karratu Kargatu mobila. mobila. Bai, oso ondo. Etxia. Turista. Bai? Bai, turista. Turista kanpina, no? Ez, zer da hori? Zea, Torre Torrea. Pisa. Eiffel Dorrea, Eiffel Dorrea. Turista, Eiffel Dorrea, Parisen. turista. Ondo! Egia da, Maialen, aktore modura gogorra da, Eiffel Dorrea egin eta Pisako esaten zutenean. Ez que nuen hori nahi ba, Oso ondo, 60. Roberto. Aitor eta Beñat, makinista parea. Makinak imintzioko ere? Kuskoti. Bai. Ea ba, hartu lekua, Alex eta Ion bestaldean. Beste hiruko bat. Gustora hartuko zenuketeta. Ia hortxe kontzeptuak. Eta demora. Bai? Bai, Aitor? Itxasoa. Itxasoa ikusten, euzkie sartzen, iluna garra. Ez. Ez. Iluna garra. Zea, euzkia datzen. Zer da hori? Ai, nola da, joder. Egun sentia. Bai! Bigarrena!
Idatzi, poltsikun sartu, mobile ikusi. Agendan apuntatu. Agenda ez, mobile da. Mobile, idatzi. Bestera batera bezala baina. Agenda. Mote. Nota bat idatzi. Musika ditu. Zerbait... Musika ditu, nota bat idatzi. Hirugarna. Zer dira? Kulturista. Bai, zertan ari dira? Kulturista kompetitzen. Bai, leian. Ja, bat falta. Nota bat. Zerbaitetaz gogatu, nota batetaz. Baina, bestera batera egin. Bestera batera. Zer da hori? Zer da hori? Zozein. Jateko amoten. Apulepo. Nio, esan duzu? Bai, baina, ze ikasten ari ginen? Okorritu zaidana, da. Bai, baina, ze ikasten ari zara? Ingenieritza zibila. Ingenieritza zibila. Zibil ez da ari, Txuletak egin txuleta bat zen. Hasi da, azterketako txuletara iazuzenean joan da. Ebaki, txuletatxo bat jan edo... Ondo, alandabe, bi, asmatuta berrogeina puntu. Beñaten irakasleak unibertsitatean erne orain, Bost izango ditu inguruan. Hau txuletetakoa kontuz. Hieroglifikoak asmatzeko momentua iritsi da. Ales eta Jon, zeuek abiatu, erantzun zuzenak emoten. Bai, prest. Bai. Lehenengoa denpara. Bikote ospetsua dira. Arbitroa. Bi barreta. Beste erabatera. Bi bar, barrak. Barrak eta... Bi bar ez. Barrakak. Barbiak. Barbitaken. Bai. Otondo. Barra ikusten genuen eta bi ikusten ditugu. Bar, bi. Eta zeinua eta ken, zeinua. Barbi eta ken. Osondo. Bi bar, barbi. Zer zen ditutzen, barbitaken? Jolaserako? Nik ez. Bueno. Ales, Jon. Guk ez. Hortik ez dugu zer aterako. Ondo. Bigarren hieroglifikoa denpora. Irla hartan oraindik badaude. Ita balak. Bale. Balaken. Balak, balataik, kan. Asi handitik. Asi handitik. Kabarrun, kabarrun balataik. Kabarrun ita balak. Balakan. Kabarrun ez, kan. Kan, i, balak. I eta balak, kan, kanibalak. Bai. Hor joan dira tribura. Kabarrun italak, tribuko kanibalak. Kanibalak. Lehenbiziko, ondo? Bai. Berroita mar puntu, apa bigote. Maialen eta Irati, jostari dago, eroglio. Bai. Oso ondo dago, alta hartuta eta hori guztia, oso posgarria. Momentuz. Guretzat, ez, oso posgarria, guretzat. Baina, bueno, jostari, zein goio. Maialen Irati, lehenengo eroglifikoa denpora. Saltoka ikusi ditut. Horrez. Whitney. Ez, Whitney ez. Tin. Penélope Cruz, ¿no? Pinilope. Bai. Pimbilope. Segi, Irati. Horrez. Horrez, bestera batera. Horrez, Antina. Narik ez du behar, baina argiztatuta dagoena bai. Anti eta Penelope, bizatitan, pene ez lope, bai lopeak, biraudelako. Antilopeak. Antilo, esan ez gero, jo, bai, baina esaten ibili da, Irati antilo. Venga, bigarrena. Denpora. Ez da atera. Bai. Eguzkia. Bai. Oso fina. Bai. Begazkia. Ek, esaten dio arrautzari bifiter horrek, inglesez hitz egiten duelako. Ek, eta txakur baten uzki bat ikusten genuen uzkia, eguzkia. Polita eroglifikoa. Oso polita. Berroita bat puntu. Hendu irudiari. Oso polita. Eguzki iluna atera da gaur. Aitor eta bainat, eroglifikoak ze moduz? Bueno, hau haber moldatzen da. Bai, josteko balien. Aitor begira. Txuletari gabe, bainat. Bai, ez dakate ben. Ados. Bota aukerak. Venga, mutilek sortzen, denpora. Medikuak debekatu dit. Garagardoa. Vale. Galioa, ga.
eta ga hori gara doa. Gara, ga, eta ardoa. Nik uste dut ez ziotela erreparatu eroglifikoa. Medikoa, gara ardoa. Aurro gaztean. Horrenik ez, ezta? Txiori. Kalimoso gehiago igual, gara baina, pero bueno. Animo. Bigarren eroglifikoa denpora. Zenbat kilo ditu? Kamamilla. Ze ikusten da? Kamamilla, te. Te bai? Teun, teakun, uteak. Vale? No. Tegun bai, zer gehiago? Teun, Zenbat kilo ditu? teunak. Eun. Zenbatu? Zenbat? Bat, bi, hiru, lau, bost. Te, ubarruan. Bosteun. Bosteun. Zut infusioa jarrita. Zer da hori? Gara gardoa, bai. Eixe bai. Berroita hamar zuetzat. Iazki, Bai, bat sakon jarriko naiz. Bueno, gogorarazita, saio amaieran aplikazioan jolas egiteko aukera izango dela. Bai. Ea zema lagunek egiten dugun bat aplikazioarekin, Mesedez? hasi jaizten. Bai, ba. Eta berritzen, hemen berrikuntzak ditugulako. 5.000 izango dira? 5 baino gehiago, seguru. 5.000, 6.000, ea gainitzen dugun, lan hori. 5.000 oso ondo daue. Bai, ez da? Bai. 6.000 hobeto. Ea, 1000 hobeto? egurra. Vale. Eta hori esan da orain bai, planteamendu filosofiko bat. Ez errezta betiko, ez da? Ez zerrezta betiko. Zorionez edo zoritzarrez ez zerrezta betiko. Betira arte, noiz arte da betira arte. Ez da hu? Ja, ez dago edo badau. Ze denda Bai. honetan, denda bat itxi eta agur modura edo kartela jarri dute eta amaieran dio. Eskerrik asko eta betiko arte. Noiz arte, ordea. Jendea eskaparate alboan. Zer da, hau, planteamendu filosofiko hau. Betira arte esan nahiko zuten edo, bueno, egongo gara edo. Itxi egin dutela behintzat, ba, denari egin. Betiko, da betira arte fusio bata. Bai, betikora arte. Betikora arte. Besarka da, denari, eskerrik asko. Haupa! Ba, betiko arte, betira arte, dena dela. Ez erreza betiko, ez da komoina ere. Gure adarren berririk badau? Antza, bueno, jabetuko zen jende bat behintzat, nihiluzeko esku, jaztugu abesten? Beste berritasun bat. Herriak ere hitz egin zuelako, desatzu, igual abesti hori, ondo, Behin ondo, Aurten, nihiluzeko eskuaren deiadarra jasoko dugu. Hor arte momentuz. Hau, kapituloka, Bai. azalduko dugu. Deiadarra, eta publikoak ere izango du zer esana, momentuz zuek lasai. Nihiluzeko eskua betiko moduen, bost erronda izango Hori dituzu bai. hori bai, eta kontsonantez gain, bokalak ere oparitan erantzun zuzenek sari Izango bikoitza dituzenak, dute. bai, Alex eta Ion. Lehenbiziko eskua, hauxe zuena. Planik onenak dituzunean, orduan txe. Non dago, igartu beiti baserri museo ederra. Gabirian, urretxun, ezkio itxason edo ormaiztegin. Ormaiztegin. Ezkio itxason? Bai. Oso ondo, bizitatzeko aukera, oso gomendagarria. Te batzuk, ze bokal? A bokala ere, askatuko dugu. Alex eta Ion, entzun. Oh, bikaina, bertsioa. Ze taldek egina da ordea, ito izen Ezekielen profeziaren bertsio hau. La Txama, Tiktara, Goxuan Salsa edo Eskabidean. Ze taldek egin du? Tiktara. Tiktara? Salsarrak, onak, oso. Erre batzuk, eta zer askatuko dugu, ze bokal? Bai, ebokala askatu. E-bokala. Eta aurrera? Ikusten da, zeo zer, Bueno, askatu nahi duzue? Oendik ez. Hirugarren errondara beraz, zein kolore du nagusiki Getaria arraun taldeko elastikoak. Marroia eta beltza, berdea eta beltza, urdina eta zuria, gorria eta berdea. Nagusiki, nabarmen. Getarikok Bai? marroia eta beltza. Eski? Oso ondo. Ge batzuk, eta ze bokal? Izuna. I be askatuko du bai. A ver. Hortxe ba, planik onenak dituzunean, probatzeak zigorrik ez du, Alex? Vale. Bai? Hasi? Bota. Ez dakit zera horren ditzi. Ja, Ez? eske... Ez. Ez gaxatuko ez. Urrengo txanda ba? Eta entzun.
publikoa zoratu egin da. Yes, I'm gonna make you sick. Zenbatetan entzun dugu, la hitza Inner Cycle talderen Sweet kantu. Ze kantu hau. Nik zuek nadineen entzuten egana, oitu. Ala. Boa, ez dugu pistarik emango. 16, 18, 20, 24. 16 igual. Bai? 20. 20. La, long, lin, long. 16. Long. Bai, 16 ziren. Ele, ze bokal? Maialen irati askatzeko? O. Ez dute behar, edo? Bai, behar du. Ia ba. Ostiralean eguraldia begiratu eta astelehenerar... Nahiko lan. Zenbat utxune dauden ere. Ongi erreparatu. Azken erronda, ondo Alexon. zainatua. Adidanok. Zerra aztertzen da zoologiaren entomologia adarrean. Animalia hilak, intsektuak, ornodunak edo kumeak. Entomologia, biologoak, txaginak zorroztuta. Ez, Alex eta Ion dira, txaron bai. Animaliaiak. Intsektuak. Intsektuak. Bai. Vale. Eta bokal bat. Venga, esan Maialen. Zein falta da, U. Vale. Ondo ikusi, Ostirale... Zer? Ostiralen? Ostiralen eguraldia begiratu eta asteburuan euria egitea. Ostirale... Ez. Euskalkia. Azken errondan kale, ostiralez! Ostiralez. Komo benik ez dugu banatu? Eta hiene ere benga egunukan. Bale, lehenengo komodina ez dugu banatu, baina beste bi dugu banatzeko. Maialen irati, eskua uztaguna izango da, bigarren eskuan. Ja ba. Denok pentsatu dugu momenturen batean. Lehenengo errondako lehenengo galdera. Nork egin du argazkiko ilustrazioa? Elena Odriozola, Maite Gurrutxaga, Iraia Okina, Miren Asiain. Maite Gurrutxaga. Ez da Maite Gurrutxagarena, oso eberazgarria da. Aitor Beñat. Miren Asiain. Ez da. Iraia Okina. Elena. Elena Odriozolaren marrazki zoragarri bat ikusi du hor. R letra bokalik ez. Bigarren, galdera. Nagusiki nongo aste nagusian entzengo duzue kantu hau. Ez dugu izan nahi korsario, ez ginen hortarako jaio, erabakitzen ez badugu itotzen gara. Bilbo, Gasteiz, Iruñea, Donostia. Donostia. Piratak eta... Zeta, ze bokal? E. Hortxe mordo bat. Eta aurrera? Non daude Batu, kobazuloak? Vietnamen, Malaisian, Filipinetan, Tailandian. Vietnam. Errebotea, Aitor Beñat. Malasian. Osondo. Ge, eta bokalak aukeran? A. Askatu? Bai edo ez, Aitor eta Beñat. Begira, oraindik. Ba, Maialen irati, aurrera egiteko. Nola du izena Sergio Mendesen kantu honek? Ederra kantua, Mesedez, lagundu? Aukerak? Venga. Magdalena, boa sorte, senhora, edo, o travesseiro. Magaleia. Magdalena, tá certo. Txalo, ero. Ez dakit ze atera den. Ze letra zen, bueno, bokal bat, bota. Zein? U. O.
Eta? Eskatuko dugu edo azken errondara goaz? Zu saio. Zure burua ez duzu ezagutzen, gaur ere gai... Ezakigu. Gaur ere... Azken erronda, adidanok, erantzun zuzena beharko genuke, komodina eskuratu izateko. Azken errondako azken galdera. Txakolinetan, hauetako zeinek ez du jatorri izena. Getaria, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba. Araba? Makinetxuet hartu dutez. Aitor Beñat. Gipuzko arranen dut. Osondo. Bizkaikoa eta getarikoa badauzelako, bai. D. Bokala askatu. Ze I bokal? letra. I. Askatuko diu. Bai. Bai? Bai. Arrazor. Zure burua ez duzu ezagutzen, gaur ere galdetu diozu nortzaren. Sakon jarrita. Aralda. Hala da. Bai, ez da. Hala da! Ongi askatua, zoragarri. Aitor eta Beñat, eta beste aukera bat orain. Hauxe, 3. eskua zuena. Noiz geldituko gara orduan, idazki, adibidez. Ja? Gauero? Bai, ezta. Zutani? Bai. Zutani gauero. Mendik kanpo diot. Bueno, dena dela. Permisukoa. Nola jarraitzen du Neomak taldearen hor gaude kantuak. Agur erran aurretik. Hortxe bota du. Ez da ba? Zalda hola. Betirako isildo horretik. Betirako isildu horretik. Desagertu aurretik. Desagertu. Erre batzuk? Orain. Eta bokala? Desagertu. Aurretik hortego bukero. Zondo, askatu nahi duzu nola ba? Aitor Beñat? Estelaren nahiko akusten. Beste zein izen hartzen du Iruñeko Zumalakarregiren ateak. Ez da legutxarra hori burutatzeko, eh? Ona. Horreako atea, Espainiako atea, Frantziako atea, Burgosko atea. Horreako atea. Horreakoa. Burgosko atea. Frantziako atea. Ondo, Epa maialen. hortik herrikora, zuzenean. Zeta. Ze bokala eskatu? Ondo? Monologo ezuk noiz hor? Laster. Herrikoan? Laster. Antzokian, bai, herrikotik ez didate, ditu. Xapan. Hor ikusi. Dagokionari. Bai. Zeintugun? Egia da. Ez monologoen bai gero. Ja, bestela, bai. Ez dut askatuko? Ez. Aitor Beñat? Zein bi mundu uztartzen ditu primeran plataformako Dastatu saioak. Joskintza eta dantza, informatika eta elikadura, hiritribuak eta eskulanak, edo sukadaritza eta tatuajeak. Sukadaritza eta tatuajeak. Tatu... Baina oso ondo irakurri, zu pista bat izan da. Tatu... Dastatxo. Dastatxo, da ja! Saioaren dituna da, Dastatu. Bokalak. Aitor Beñat, bokala. I bokala, askatuko dugu? Noiz geldituko gara orduan. Probatzeko aukera. Aurrera ba. Erran guzut. Bai? Bai. Venga, erra duzu. Gaur! Eren egun, atzo, gaur, bihar, etzi damu. Dastatu dugu. Komodin bat. Bigarrena, baita ere! Vale! Ondo! Markagailoa jarri danok berdinketa bat ere badaukagu momentuz, baina komodinetan aldea 220 Alexek eta Jone. 370 Maialenek eta Iratik, Aitor Beñat 220 eta 2 komodin.
Basarearekin, Aitor eta Beñat, momentuz zeuek bakarrik. Ia balio duen, zein da zuzena Adidanok 3 erronda? Lehenengo errondan, jakin nahi duguna izango da, bakearen Nobel saria daukate. Ama Teresa Kalkutakoa, Mikhail Gorbachev, Nelson Mandela, Barack Obama, Malala Yousafzai, Mahatma Gandhi, Theodore Roosevelt, Martin Luther King, Francisco Aita Santua, Winston Churchill, Jimmy Carter. Bakearen Nobel saria daukate 11 hauetatik 8. Zeinek bat? Alex Jon. Nelson Mandela. Laurogeita 13an jaso zuen. Maialen Irati. Barack Obama. 2009an honek. Aitor eta Beñat. Mahatma Gandhi. Izendatu 5 alditan izendatu zuten, baina zuen sekula irabazi. Alex Jon. Malala Yousafzai. Eta saria jaso duen pertsona gazteena 17 urterekin jaso baitzuen. Maialen eta Irati. Ama Teresa Kalkutakoa. Pobrezia gainditzeko borrokan egindako lanaren truke. Alex eta Jon. Luther King. Arrazakeriaren aurkako ikonoa, noski. Maialen Irati. Winston Churchill. Berrogeita 13an literaturako Nobel saria irabazi zuen. Erantzun zuzen bat beharko genuke Alex eta Jon planto egin ahal izateko, nahi izatera osatu be bai. Francisco Aita Santua. Izendatu zuten, Malalak irabazi zuen ordea, punturik ez dago honetan! Matakatx, lastima. Akatxak agertu zaizkigu, punturik ez, bigarren erronda eutxi adi danok, pertsona errealak izan ziren. Don Juan Tenorio, Ricardo Leoi Bihotza, Pocahontas, Espartaco, Vlad Drácula, Ulises, Cid Campeador, Bizar Beltz Pirata, Alejandro Magno, Sherlock Holmes, William Wallace. Alejandro Magno. Ondo, Macedoniako erregea. Galdetu horregako atzekuri. Norzan. Aitor Beñat. Ricardo Leoi Bihotza. Edo Ricardo Lehena, Ingalaterrakoa. Galdetu neri behia, bisexuala bazan. Alex eta Jon. Cid Campeador. Ozaldia, batera eta bestera. Kruzadetan hor. Hori. Bai. Maialen eta Irati. Pocahontas. Jatorrizko izenez, Matoaka. Aitor eta Beñat. Komodinak ere badituzu, Erantzun bat. Don Juan Tenorio erranen dut. Espainiar literatura eta antzerkiko pertsonaia. Ángel de Amor. Esa pasada orilla. Horrelako gau batean. Alex eta Jon. Vlad Drácula. Balakia eskualdeko printzea 15. mendean. Beldurra, Maialen Irati. William Wallace. 13. mendeko zaldun eskoziarra. Oso ondo, Braveheart. Oso ondo. Bi eta bi. Alex Jon. Bizar Beltz Pirata esango dugu. Bai, Bristolen jaiotako pirata ingelesa. Maialen eta Irati. Espartaco. Gladiadore handia! Eunda berrogeita hamar puntu! Urrezko puntuak Maialen eta Irati entzat. Eta, 3. errondan, Aitor eta Beñat, Europar Batasunaren parte dira. Danimarka, Alemania, Norvegia, Moldavia, Eslovenia, Eslovakia, Bulgaria, Irlanda, Bielorrusia, Suedia, Errumania. Berdinketa horrekin. Jarraitzen dugu momentuz, Aitor Beñat, bi komodin dituzue. Alemania. Sortzailetako bat.
Alex Jon ondo pentsatu, ez utxik egin. Danimarka. 73an sartu zuten hau. Irlanda. Urte berean sartua. Aitor eta Beñat. Norvegia. Europako esparru ekonomikoaren parte da, ez Europar Batasunaren parte, bi komodin genituen? Bai. Eta atxeratu dira. Alex Jon, arna sartu ez utxik egin batez be. Bestela berdinketa horrekin geratuko gara. Eslovenia. 2004an sartua. Maialen, irati. Suedia. 85 azkero. Eslovakia esango dugu. 2004an hau ere. Maialen, irati. Bulgaria. 2007an sartua. Alex eta Jon, momentu honetan berdinduta zaudete, asmatuta, taula osatu. Errumania. Eta aurrera. Errumania, zuzena da erantzuna. Txautxezku eta. 2007an sartuta, 150 puntu. Bakailkapen hortxe. Alex eta Jon, 370 puntu. 520 Maialen eta iratirentzat. Gortxe lastima, Aitor eta Beñat 220. Aritu gara, Gogor gainera, Espartakoren edo beste dozen gladiadorren pare borrokan. Pena, komoinak ez dugu erabili. Iritsi berrien ajeak ere izaten dira, estrategia kontuak eta gainontzean iritsi berriak izan da ere, gozatu dugu, Aitor. Bai, osondo. Bai, ez da, ala batzuko sondo egin da, Beñat. Bueno, saiatu gera. Bai, aipatutakoa, irakasleen presio ere irabazi duzu, txuleta kontuetan eta... Eta ez dagoela erraz, alegia bibikote hauek egonkortu dira eta iritsi berriei harrera gogor xamarra egiten ari dira. Hala ere etorri zarete bai, eta eskerrik asko. Mila eskerrik kote! Eskerrik asko! Bigarrenez, aurrera egitea lortuta finalean egiten dira Alex eta Jon batetik. Gaur ere arnasestua izan da, Bai, gaur de susto hartu dugu ja. Horrela gozatzen duzu edo, zer da? Gozatu bukaeran, ja basotakon. Aurretik. Maialen eta irati berriz, eroso. Bueno. Aixen sarkatuta. Bai. Bukaeran hor pixkat, baina bai. Gaur gehiago nahi izango dute, gaur final txubete edo, nahiko ziren. Bai, saioko geho. Etxekuek seguru finala nahi dutele be, bai. Haientzat izango da. Jaitsi, aplikazioa, miluzeko aplikazioa berritasunekin, bestak beste zeuek ere egiaztapenek egiteko aukerak eta bar. Zuek ikusi, jaitsi eta gero gurekin batekin. Sariak ere izango dira, bertan. Hemen ere super, bai, sariak, parkatu. Txean, horretarako zuek behintzat, sokatiran aurrera egin behar ezinbesteko baldintza, Alex eta Jon arranzestuka eta markagailuan ere estuxiago, zailkatuta. Zuek, erantzute lehenak, hartu ba, lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein da Siziliako hiriburua? Madrid. Palermo. Zein da Lautellatu abestiaren lehen hitza? Lau. Hemen gaude. Zein idazlek idatzi du Mundu Zitalaren kontra liburua? Paso. Lizar Begoñak, zenbat aldiz egin behar dituzu 500 metro, 6 kilometro egiteko? 12. Ondo. Ze filmegatik lortu zuen Jon Laspiurrek Goya saria? Paso. Ane filmagatik, zenbat urte beteko ditu 2025an, 96an jaio zenak? 29. 29? Ze talderen abestia da Mane, mane, mane. Paso. Aba taldearena. Ze pasatzen atzo Parisen, 4etatik 5etara? Paso. Ordu bete. Zarauzko ze surflari aritu da urtengo Olimpiar jokoetan? Asier. Paso. Nadia Erostarbe, non jaiotzen dira sagar gorriak? Lurren. Zuaitzean. Alferraren astearen arabera zein ezkontzen da asteazkenean? Paso. Osaba ezkontzen da. Teknikoki, zuaitzean. Bai. Lursagarra patata da, lurrean bertan jaiotzen dena. Bai, Alex eta Jon geratzen Parisen, informatibo ikusten egon naiz, Parisen zer gertatu zen, ordu bete. Bueno, Alex Jon, ze moduz? Ondo. Bueno, behintzen zeilkatuta, finalik ez, zarrapatu gaituelako sokatirak, baina zebuk ikusteko ze gogo guk urrenguen, hau pasu den? Babikote! Bai.
saioa, Maialen eta Irati biologo trebentzat. Gaur sokatiran ere trebe. Finalerainoko bidea urratu baitugu. Pozik ez da? Bai, oso pozik. Diru pixka bat irabazteko aukera. Edo diru mordo bat irabazteko aukera. Gaur, miluzeko zakuan jokoan, 10.650 euro. Publikoa ere alde, Bai. Ba, euro itxalo orain. Andoaingo gaita larramendik azalako da. Erko publikako kideak, jatorrak. Eta adi, dirutxua zakuan, zaku bete diru, eta kontzeptu bakoitzeko 50 euro amaikakoa osatuta 1.000 euro irabazteko aukera, urrezko galderak ere 1.000 euro ditu. Eta hemen gauztak adi egiteko prestatu Maialen eta Irati. Eurek bakarrik ez. Etxekoak ere bai, Etxekoen txanda. Esan dugu, aurten berrikuntza modura miluzeko aplikazioan jolas egin eta aukerak egiaztatzeko bidea ere izango duzuelako, beraz, jetxe aplikazioa, jolastu, ea, 5.000, 6.000, 7.000ko langa ere gain izan dugu. Zemat behar da bie? Aplikazio jaisteko. 20 segundu, luzatu alnai. Venga, hasi. Bai, hasi jaisten. Maialen Irati. Eta bitartean zuei galdetu. Aber musika zaliek bazarien? Bueno, segun ze musika. Bueno. Ze musika? Oire ez dakit esaten. Baina musika, zuzenien eta ikusten dituzuen musikariak. Bueno, musika taldiek. Bueno. Behin joan ginen kontzertu batera. Bai. Eta esan genuen, holtza gainean ikusite. Hau, zehantzak, oie. Bai, aizpak dira. Abitua euren neba da. Bai, jarritu duzu pixka bat. Bai. Izango den. Maialen eta Irati, adi. Musika talde batzuk agertuko zaizkigu, guk jakin nahi duguna da. Adi danok, taldekideen artean neba arrebak dituzten taldeak dira. Denbora. Emeak. Jose Ripiau. Xendarineko aizpak. J. Martina. Irutruku. Deuskiz. Kuraia. Katamalo. Bidertzean. Rip. Belako. Egiaztatu egingo dugu. Seiakatx. A ver. J. Martina. Lau. Akatx, hobetu dugu. Lau. Akatx, egiaztapenik ez, baina lanerako segundoak bai. Minutu erdi. Azken segundoak. Denbora, Maialen, Irati urrezko galdera. Begiratu zerrendari eta 2020ko hamarkadan argitaratu izan dute bik. Denbora. 2020. J. Martina. Estamos. Bueno, lehenengo zati esan nahi dut. Ez gara oso seguru, baina bueno. Talde ezagunak. Batzuk bai. Batzuk bai. Hain musika zalek ez gara. Hain fanak.
Ikusita guk asko gainera, holtza gainien. Zu taldeak hemen, Bai, bai. Hasiko gara, dirutsua biltzen, Maialen irati. Sendarineko aizpak. Taldekideen artean, nebarrebak dituzten taldeen artean kokatuta bai? Karin eta Alin, Etxeberritarrak, aizpak. Baitira? Belako. Bai? Josu Simun eta Lorenekane Bilela Beitia Lide Mikele izeneko aizpa ere badute. Artista hura ere. Lau dira, baina 2 euren artien nebarrebak. Rip. Bai? Zondo, Jul eta Txerra Bolinaga anaiak gitarra batek, bateria besteak. Bai eskoremuan, J. Martina, zuzena da? Hirukotea, Javi Jorajuria, gitarra, ekoizpena, eta Barzena aizpak, ahotsetan eta gainontzeko lan askotan ere, Katxalin eta Ane Barzenatarrak. 200 euro, Maialen irati. Josi Arripiau. Ezagun? Ba, entzun. Josi Arripiau. Esesko eremuan zuzena da? Guk ere geure burua positibo nahi genuen baina Ja. ezin Josi Arripiaun, Munguruzatarrak, Inigo eta Javier izan ziren, hastapenetan, emeak taldean Xavier Montoya eta Kaki Arkarazorekin batera, Fernan eta Mikel Irazokitarrak, berako musikari bikainak, 3 trukun musikari handi 3, Ruper Ordorika, Joseba Tapia, Vicente Martínez, bueno, holtzan anaiak nola bai, baina senitarteko tasunik ez hor, Deuskizen Nebarrebaren anaiak, musuek danak. bai, lemusuak denetik da, Kuraian anairik etzen, Katamalon, Urbizutarrak, Gorkatan Nairea, Gorka, Urbizutan erea, gai bestak beste. eta Zezan, Bidertzean, Bueno, mesedez. Jon eta Ima Ubeda tarrak, anaiak, Nire talde gustokoena mundu mundialekue. Super Carlos Arantzegirekin batera. Maialen eta irati 200 euro. Eskerrak dirutxoa igo dugun milozen aurten, osondo. 200 eurorekin zea zer bai, Eta 200 euro horiek, 1000 eurogatik ordezkatzen baditugu asko zobeto. Adi, 2008ko hamarkadan argitaratu izan dute BIK, hori da galdetu duguna, urrezko galderan ikusten ari garenez talde batzuk, bueno, zarrauak dira be bai, baina gaur egun kaleratzea beharko luke erantzunen artien. J. Martina, ezagutzen duzue? Bai. Nahiko argi? Bai. 2008ko hamarkadan badabiltza zela. Bai. Bai? Aurten, argitaratu baitute, Negu Gorri izeneko disko mundiala, entzun. Katamalo? Musika zoragarria egiten duen taldea. Tarteka batu, tarteka poematxua ederi musika jarri. Gorka ibiltzen dalako, bitu hemen bidertzean dako, bai, Peireman zegoaz, eta batzutan tarteka buelta, eta bar. 2008, Katamalok, zeo zer, argitaratuta, 1000 euro, Maialen eta iratirentzat. Zuzena derantzuna, 1000 euro jokoan. Belako! Belako zen, erantzun zuzena, Zigor Regando diskoan kaleratu baitzuten. Maialen eta Irati, ondo, finala jokatu, eta 200 euroia zuena dituzue. 6 horretan hau batzue! Etxekoei, irabazlei, eta guztiei, zorionako regotiarren, eta bueno, zuekin jagateko prest gu, Serio!